Bueno, ni Odei naiz, raperoa, izen artistiko hori edo erabiltzen dut musika egiteko. Lapurtarra, Baionan bizi, Urruñarra naiz berez, baina Baionan bizi eta ara, orain disko berria atera berri. Zer nahi genuen, zer nahi genuen, zer nahi genuen. Proiektua berez hasi zen, erranen dugu 2020 inguruan hasi nintzela. Pixkat biziolen aitzinetik nuen taldea bukatzear zela edo sentitzen hasi nintzen. Eta big makingean hasi nintzen, paseak instrumentalak egiten nire jo kidearekin. Eta berekin hasi lanean ez genekien soberaz eginen genuen, zen bortxaz lan bat genuela disko bat buruan edo. Baina hola hasi ginen, hola hasi nintzen bereziki instrumentaletan eta gero letrak jartzen gainetik. Eta baskizite hasi nintzen ikusten zerbait atera nezakela edo zerbait egiten alduela. Orduan hasieran pentsatuen lankiki bat boskantukoa edo, gero ibili nintzen pentsatzen boskanturekin ezin dut ezin dut zuzenean ibili, interneten gainera ginen garai bitxi hortan, denak etxean, isika eta enion zentzu handirik ikusten nola ateratzeari. Orduan segi eta azkenean 15 abestiko lana atera da. Nire ustez berri edo nik egin dudanari konparatuta trap, drill, beste soinu estetika bat duela, beste beat o instrumental mota bat eta instrumental mota horren gainean ere beste modu batean pausatua da, beste testu mota bat da, agian batzutan aski intimoa, beste batzutan sozialagoa, politikoagoa. Baina ez diot sobera mugarik ezarri nire buruari, idazten joan naiz etorri den gizan. Instrumentalaetan aritzeak hori ekarri dit, hori ibiltzea eta ibiltzea eta azkenean aski beste bide batzuk ere lantzea. Nik uste dut rapa Euskal Herrian osasuntsu dagoela, behintzat sortzaile aldetik. Ikusten ari naiz egunero pixkanaka geroz talde gehiago sortzen direla, lehen zebiltzan batzuk segitzen dutela, gauza berriak ateratzen. Eta nik erranen nuke badela rapa Euskal Herrian, edo sortzaileak badira, baina entzule eskasian ez ote gauden, uste dut galdera gehiago hortik doala, ez? Ote duen aski zale, aski entzule eta aski kultura, oro har musika mota horrek Euskal Herrian dituen sortzaileei babesa emateko. Erranen nuke hortik gabiltzala justu, sortzaile aldetik ez, baina entzule alderik agian edo. Erranen nuke Euskal Herriko rapak berezitasun bat baldin badu, dela beste rap edo mundu mailako edo beste estatuetan egiten den rapari konparatuz, adibidez, ez dut oraindik rap matxistarik entzun euskaraz, egotripa baina askoz sanoagoa, gutxi gira eta gure artean ere ongi konpontzen dira raperoen artean. Eta naiz ikusten horiekin beat bat egiten, gero bestea. Uste dut giro sano hori eta termino batzutan ez ibiltzea duela euskarazko rapak berezitasun bezala. Ez dakit zer behar duen gazteriak, eta niri erratea zailagoa egiten zait, ez dakit uste dut behar duela libre izan, probatu behar duela, eta estatu denetarik, jakin dezan zer den nahi duena. Ari naiz musikaz eta ari naizen arloaz bederen, uste dut gazte girelari nahi dugula probatu, esperimentatu, saiatu, ikusi, entzun, eta hortara joan beharko ginuke alik eta gazteria aberatsena eta biharko aberasgarriena lortzeko, ez? Baina bakoitzak egin dezala bere bidea. Zer nahi genuen, zer nahi genuen, zer nahi genuen.